da Kataluniako buruzagi sozial eta politiko sobiranisten kontrako epaiketa Espainiako Auzitegi Gorenean. Epaiketa hori denon kontua da. Batetik, prozesu judizial horrek oinarrizko eskubideak urratzen dituelako. Eta beraz, denon eskubide zibil eta politikoa jartzen dituelako jokoan. Eta bestetik, erreferendum demokratiko bat epaitu eta zigortu nahi dutelako. Azken batean, erabakitzeko eskubidearen kontrako epaiketa bat da. Herrien autodeterminazio eskubidea ukatu nahi du. Horren aurrean, gure burua demokratatzat dugun guztiok, bat egin behar dugu bai epaiketaren aurrean, baita eskubide zibil eta politikoen urraketa guztien aurrean ere.